Gaur, hemen elkartu gara, Gasteizko auzolana frontoian, Gazte Koordinadora Sozialistaren sorreraren berri emateko, eta Euskal Herriko leku ezberdinetatik etorri gara, berari babesa adieraztera. Horrekin batera, ildo politiko baten aldarrikapena eta defentsa egitera ere etorri gara. Izan ere, guztiok batzen gaituen hautua sozialismoaren defentsa da. Gizarte burgesaren aurrean, bide politiko bakarra sozialismoaren bidea dela pentsatzen eta defendatzen dugulako batu gara hemen. Gizarte burgesaren eta berak sortzen duen miseriaren aurrean altzatzen gara. Gure helburua dominazio burgesa eta zapalkuntza forma ezberdinak gainditzea delako. Oraindik harro paseatzen da zuzengabekeria gure kaleetatik. Familia pobreak etxeetatik botatzen ditu. Langileak hiltzen ditu. Gazteriak kriminalizatzen du. Baina egunerokotasuneko basakeria kapitalistaren aurrean, Euskal Herriko txoko ezberdinetan sortzen ari diren adierazpen politiko sozialisten existentziak gure bihotzak pizten eta puzten ditu. Itxaropentsu bizi dugu azken urteetan indartzen doan tendentzia politiko sozialistaren garapena. Gaztetxeen borroka esperientzia eredugarriak, ikasleen borrokak, klase feminismoaren gorakada, teoria iraultzailearen lanketa eta edapena. Gizarte burgesarik kontrajartzen zaizkion adierazpen sozialistak dira guztiak. Miseria garaiotan duintasunaren dizdira direnak. Duintasuna langileriaren indar politikoan dago, eta ezin da termino ekonomikoen bidez neurtu. Duintasuna proletargoaren bihotzean bizi da, eta borondate iraultzaiez elikatzen da. Gazte Koordinadora Sozialista errealitate horretatik jaio da. Koordinadora honetako militanteok adierazpen politiko sozialista horietan hezitako eta hasitako militantea gara. Adierazpen sozialista horien faltan ez ginateke hemen egongo. Eta gaur hemen GKS aurkezten bada, maila lokaleko espresio zein gaitasun sozialista horiek indartzeko baino ez da. Gure helburua gaitasun eta espresio horiek aurkitzen dituzten mugak gainditzeko baldintzak jartzea da. Sozialismoaren bidea elikatzeko ekarpen sume bat baino ez da gurea. Eta aldi berean hori guztia. Zaila da ordea, indarrak biderkatzea batasunik gabe. Botere burgesak sortzen duen atomizazio eta banaketaren aurrean, guk klase batasunaren aldeko aldarrikapen ozen eta argia egiten dugu. Klase eta borroken batasunera iristeko bidea ireki beharra dago, eta bide hori langile klaseak bere organizazio politikoen bitartez egin behar duelakoan gaude. Batasuna eta independentzia politikoa botere sozialista indartzeko arma politikoak dira. Horiek dira, langile mugimenduaren esperientziak irakatsi dizkigun eta gure egiten ditugun printzipioak. Gazte Koordinadora Sozialista, gazte problematikaren auziari klase perspektibatik erantzuteko sortu da. Badakigulako, gazte problematika ezin dela ebatzi, klase problematika ebatzi gabe. Horretarako, ezinbestekoa zaigu gazte problematikaren lanketa politikoa egitea. Gazte langileok pairatzen dugun zapalkuntza, gizarte burgesaren funtzionamendu orokorraren menpe ulertu behar dugu. Gazteri langileak, botere burgesarentzat betetzen dituen funtzioak identifikatu eta hauek borrokatzeko. Bestetik, ezinbestekoa zaigu, ildo politiko eta kultura sozialista garatzeko langile instituzioak sortzea. Horrek guztiak, besteak beste, ondorengoa esan nahi du. Beharrezkoa zaigula, gizarte kapitalistak sortzen duen harreman eredu fragmentarioen aurrean printzipio etiko eta harreman eredu komunista garatzea. Beharrezkoa zaigula gure ospakizun eredu politikoa sortzea. Beharrezkoa zaigula instituzio proletarioak edatzen joatea. Beharrezkoa zaigula kultura sozialista berpiztea. Teoria iraultzailea lantzea. Instituzio disiplinarioak intsumitzea. Izaera kritikoa lantzea. Borroka komunitatea indartzea. Finean, langile boterea gorpuztea daukagu. Batek zioen, diru zaharrak ez duela bihotzik. Eta egia da, egunero frogatzen dugu hori gure bizitzekin. Dekadentzian eta ofentsiban dagoen gizarte burgesaren aurrean, militanteoi desjabetuon eta sozialismoaren defentsa egitea dagokigu. Gure bihotzak, diru zaharraren ordez, burkideon borondate eta grin iraultzaileaz elikatzen dira. Miseria garaiotan, sortzen ari den borrokarako grin eta borondate guztia norabide politiko iraultzailean lerrokatu behar dugu. Borroka ehundu behar dugu. Borrokara etorri gara.
Ora Euskal Herria askatuta! Ora iraultza sozialista!